Zer da, atxaburua? Bueno, nire tokatu zait pixka bat, gazten alorra, bai? Orduan, Udarrabeiko guraso elkartean, lantalde bat sortu genuen, 2021ko udaberrian, gaur egun atxaburu izena duena, bai? Lau helburu ditu, gure seme-alabei interneterako sarrera duten gailuak ematea atzeratzea, eskolak telefono mugikorrik gabeko arnasgune bihurtzea, hezkuntzaren digitalizazio osasuntsu libre eta evidentzietan oinarritutakoaren alde egitea, eta azkena, helduak eta seme-alabak erabilera egokian tragatzea. Familiako erabileran eredu izan eta kontzientzia saretzea. Helburu hauek muinean dute buruz seme-alaben zaintza. Bai, osasun mentala zaintzea dugu autua. Guzti honetan zentratu gara batez ere, LH maila bukatzen dutenean gure ikaslea lehen smartphonea edo ez jasotzeko autua egin genuen, bai? Pandemia garaian konturatu ginen LHC bukatu eta adatori, bai? Gaina opari bezala eta smartphone bat ematea ez da inoiz opari bat izan behar. Orduan, 80% jasotzen zuen mugikorra hau eta azkeneko 4 urte hauek pasa ostean 20%ra jaitsi da. Beraz, oso pozik gaude gaiarekin. Lortu dugu zurbilen urte bete eta urte eta erdi atzeratzea mugikorren hauek ematea, Denbora guztian ari naiz mugikorrak ez Nokia horiek botoianena, baizik eta inteligenteak, bai? Orduan ez da bide erraza izan, eta udalari eskerrak eman nahi dizkiogu, hasieratik proiektuan sinestu eta lagundu digulako, bai? Miren Rosen bitartez izan dugu formazioa, ikaslei LH5 eta DDH bitartean, eta gurasoak ere jaso dugu. Eta hemen, merkatariak ere lagungarri izan zezkigu. Aur batek telefono botei bat egin behar baldin badu, beti dazkagu dendariak bertan, beraz, eskerrik asko. Formakuntzarekin batera, hainbat tailer antolatu izan ditugu, eta hurrengo asteazkenean daukagu, bertan pantailen erabileraren kezken inguruan ibiliko gara, hizketan, bakoitzak baire familian zer lortu duen, eta batarestari laguntzen, eta gero egindako launa hurrengo belaunaldietara pasa nahi dugu, bai, ez galtzeko. Azkenik ikastolari ere eskarrak gurasoen kezkak entzun eta aurrera pausuak ematen hasi delako, adibidez aurten DBH bateko gurasoak, ekster horre bat partekatzen digute irakasleok, eta horrela badakigu ea benetan gure ikasleak ordenadore horren egon behar duten edo ez. Bai, askotan hori ere eskapatu egiten zitzaigun, bai. Baina oraindik lan asko daukagu, aste honetan jakin dugu ludotekan arazoak daudela, guraso anitzek erabiltzen duten mugikorra modu egokian eta aurre bilera kartelak eta pegatzen. Hurrengo erronka. Zein da gure hurrengo erronka? Erabakitzea herrian ze leku izango diren mugikorrik gabeko guneak. Anbulategiko itxaron gunea, parkeak, ikastola, ludoteka. Eta hitz hauekin bukatu nahiko nuke. Gu guraso, helduok, eredu gara. Beraz, txikien zaintza horretan ezinbesteko figurak. Guk egiten duguna imitatzen duten, horrela gorde itzagun mugikorrak eta atxaburua. Atxaburua.